Ez binario terminoa gustatzen zaizu? Ez bitarra, ez binarioa? Bai, ez nek esango ahal izatekotan ez dut bat abez aukeratzen, baina ondo nago horregaz bai. Eta New Yorken errazagoa da ez binarioa izatea? Bai, esango neke bi arrazoigatik. Bat, dibertsitate handiagoa dalako eta igual jendi ohituago dagoelako geuse ezberdinek edo beren moldetatik kanpo dauzen geusek ikusten. Edo bestera bat erazan da igual jendiek esteko arrenbesteko molde irmoak amen dauzen moduen. Baina beste arrazoi bat da bertan inok ez zaitu ezetuten. Eta anonimo izatea askatasuna dator neurri handi baten. Generoari dagokionez ez zaizu gustatzen definitu behar izatea? Ez gustatan bape. Uste do kaiola moduko zeusar dala. Eta alizetekotan kaiolatik kanpo gotien nahiago. Eta pertsona ez bitar definizioarekin? Zekit, definizio baten katiek apurtuzkero beste kate batzuk hartzie ez dakitzen zunik deko niretzako. Baina haitzuten dut bebai gizaki okorokorrien olako behar izan bat eukiten dabela geuse kategorizatzeko. Eta uste dut hori dala iaia gizakion ez dakit kompulsio originala. Eta bat aukeratu behar baldin badozu norbaitek zeus herri eutzi aldizateko orduen, ez bitar. Sentsazioa daukazu ez binario bat, ez dugula transgenero bat bezain ondo ulertzen? Bai, jendi eroso dau bi kategoria eukiten eta abale kategoria eta ontan zeuzen eta oin bestien zauz. Hori ulertzen dut. Ez duten ahitzuten da hautsi gure dozuzela bi kategoria honek. Hori gatzago da jendientzako. Nik baldin badakizu muti esara jartzen dut zute solako ja plantilla bat bezala. Bale, ja badakitzu zelako esaren ez dakit zenbat arlotan. Asumitu iten dut. Eta kontu da, ez bitarra baldin bazara, esaten baduzu ez bat ez besti, orduen jendik ez baina orduen zer, eta nervioso epinten da, ze jazdeko nun klasifikatu eta ez deko zuri zer ezarri. Uste duzu, elkarrizketa hau etxean sofan eserita ikusten daudenek, pentsatuko dutela, pertsona hau zer da, neska edo mutila? Pentsako da bela askotan pasai zinatelako. Eta, molestatzea dizu? Pues, de hecho, gureko barne balko neuke itxura erabateko haua izen. Eta ez izen horren tarteko. Baina aukera bat da tartien geratzi. Ze horrek zer emate dizu? Askatasune. Beraz ez binarioa izatea, aske izatea da? Neurri handi baten bai, baina pentsaten dut ona llegatu behar dala be bai. Horma danak, aurreiritzi danak, jarduteko eradanak, horra danak zuk ikesin izen dozuz bizio zuen, eta desikasin behar dozuz. Eta zu egon behar dozu eroso, jakiten zuleku batera zoi ezela jentiek ez dakizela zer zaren. Eta uste dut hori prozesu bat dela, kostaten dauela, eta eukin behar dozule ziurtasun bat zure buruangan, eta erosotasun bat zure buruagaz. Eukin ezien izan aldana oso gogorra. Zergatik uste duzu? Ez bitartasuna egun gero eta ezagunagoa den zerbait izaten ari dela? Jendie oinazki hau edalako. Uste dut gero eta jende gehiago dauela eroso, esaten, beitzu ni mundu ezelan zailkatzen ari da, honegaz nien hau eroso, nik unibertsidadien, edo Harvarden, unibertsidadien ikasle asko dauz, eta ikaslien euneko, ez dakit, desente bat, esango neuke, euneko 10-15, bada jenti esaten dauena, nik hau ez dut ikusten, nire munduen ikuspuntu hau ez da. Edo zugure baldin badazu izan sentitu o jardun gizon, maravilloso, baina nik ez dut pentsaten hau rol honek horrela izan biharko leukienik. Eta kontu da, nik uste diatriba baten gauzela neurri handi baten, uste dut bi bide dauzela, bide bat izango da emakumiek bebai aldabezein gizonezkoen geusek. Eta apurtu oinarte izan dana emakumeen kaiola. Eta uste dut beste bidea dela esatie ez dau berez emakumezkoen o gizonezkoen dizen geusek, eta bakotzakin daiala gure dauena, eta guazen apurtzen sistema guztiz. Eta uste dut momentu ematen uste dut topatu ingo dizela, baina uste dut momentu hortan jendiek gizago aldauela onartu horraz hau edala itzuten bide hau baino. Ezagutuko dugu gizon eta emakumerik gabeko gizarte bat? Zailkapen hori egiten ez duen gizartarik? Ezke kontu eda badauz munduen gizartiek hiru genero dauzenak, o genero ez bitarra historikoki parte izen dena. Oaxacan muxak daur, Iranen Irak, natibo amerikanoek dekiez Two Spirit edo Bi Spiritu dikiezen pertsonak.
Osea, hau ez da gaur eguneko asuntu eta mendebaldien badeko gure zilborra behitzuteko kriston tendentziz, baina universalki hau ez da horrela, beste leku askotan betidanik egon izan da tartien dauen jentie. Ez ja 20 urtetan bat eta 20 urtetan bestie, baizik eta egun bakotzien segun era batera bestera goten dan jentie. Baina, klaro, guk hemen zelan betia eta beukin dugun, enmon biher tarteko zeuzer eukiti edala olako innovazio bet. I bought you breakfast, then you started your rings. The air was fragrant and thick with our silence. Zu ikusi eta norbaite pentsatzen badu, hau da gazte bat, gauzak argi ez dituena. Zer esango zenioke? Seguren askoz begeiz hau pentsa dutela honi buruz eurek pentsa izan da bena baino. Uste dut zalantzatan azten ipintzen danien zeu zer, buelta asko maten dut zezuz, zer dan nizen bat sentitzen nazen, zenbat da inposatu induzten doztiena, zenbat da gizartiek espero deuena. Zango dutzen, pentsateko ondo eta honestoki, berak inoizan dauzen eta guzti izan jako esan gauzetanetatik, benetan, zenbat gauza aukeratu dauzen, berak individualki berak gure izan dauzelako.